kaixo, txorin eta rok, aste berri bat aurretik, eta errezeta gozo bat, gozo bi, gaurko programarako. Nik ekarri ditut kardamomo opintxo batzuk. Eta di, horako kanela opintxoak egin ditu hemen txorien, Eizen itun, bai, aurreneko denboraldiak horatzen naiz. Bai, horako glaseatu batekin gainetik, eta hone dira apurtxo bat desberdinak, naiz eta itxuran bardinak izan, apurtxo bat lehorrauak dira, eta glaseatua biharrian, azukre pixka bat bakarri dauki, kurruskari bezala. Eta egia da, kardamomoa, ez dara espezia bat askola biltzen duguna, beraz, ekarri ditugu, gero kontako zuegu apurtxo bat gehiago, eta dauka puntuaren zitriko bat bezala, niri, ez dakit limoia gogoratzea usta, baina ez dauka limoiakin zer ikusirik. Beraz, nire proposamena, gaurko astelena, gozo asteko, baina ez hainbeste, ze 40 gramo bakarrik azukre dauzkat, panela apurtxo bat gehiago, baina gutxi. Nik 20 gramo bakarrik azukre karritxo, gutxiago oraindik. Bale, hau za, lehiaketa bato. Ez da gutxo hori. Nik aurreratu nizuen, ostiralean, nola ingo nuen, helduak eta aurrendako zerbait, aurrendako nun, barraketara joten dienean sartzen dute, txurroak. Eta helduak gau pasaz daudenean, txurroak eta txokolatea. Hoxingo ditut. Txurroak, txokolateak. Helduak barraketara joten garenean bebai. Nik beti txurroa eta zemat dozena bat bezala. Zein gozu hori, txurroa potolua txokolatez beteta? Ez, hori da porra. Ez. Nik ingo ditu txurroa betikuak. Txurroa, ni horre beste ez dute ustetan. Eskatu gustaten? Eta haumiak eskatzen dute, txokolateak indatorrena kanpotik igurtzita. Zikina da, eta ez da, nietzat txurrua betikua. Txurrua da, txurrua. Azukre pila batekin gaitu, hori bai, bota. Ni txurrua betikua, txokolatezkoa, betea, haundia, txikia, danak. Txurro danak onartzen ditugu. Eta opiltxoak bebai, kanela Gaurkoa patri da, hori, kafetan da txokolaten da mozillo, biak. Ni uste bi errezetak, alde hortati dozela. Bai, bera ezingo kafesnea, txokolatea eta esneberua, eta, guztiko ditugu gauzak. Errezeta kardamomo opiltxoena, hau da. Gurina urtu, esniakin nahasi, eta temperatura epelean dagoenean legamia, gehitxu eta nahasi. Gopor baten, irina aurreko nahasketakin nahasi, eta gero gainontzeko azukria, gatza eta kardamomoa gehitxu, eta nahasten jarriko. Arrotzen utzi ordu batez, eta bitartean gurina pomadaeran panela eta kardamomoa nahasiko ditugu. Orea zabaldu ingou, betegarria gainetik zabaldu, eta triptiko bat bezala tolestu. Tira luzetan ebaki, tira bakoitza espiral bat izango balitz bezala kiribildu, eta opiltxoak osatuko ditugu. Labeko erretilu baten jarri, arrautzakin margotu, azukria gainetik bota, eta 20 minutuan erre, 250 gradura. Beraz, kardamomoa izango da lehengo errezeta honen protagonista, eta oindala gutxi justo zigorrak erabili zauenez, bere errezeta espeziatu egiteko, kardamomo desberdin bi dauz. Kardamomo berdea, eta kardamomo beltza. Beltza berezi xaua da, askoz be garesti xaua, esaten da, espezietatik oran garesti xinetarikoa dela. Bai, hau dira, peinilla eta safraiaren atzetik usteo garestienak ero direla kardamomoa. Guk erabiliko duguna izango da berdea, eta nik kasu honetan ekarri ditut ja eotuak. Bi ontzitxan dauz, ze bat erabiliko orea itxeko eta beste bat barruko betegarrixa. Baina hori, saltze dituzte bai eotua, edo bai, holan, asixakin. Espadozue holan lortzen, eotua, zuek eotu. Holako kafea eotzen dan makinatxo batekin. Bai. Eta horrekin, izango aldo jendeak hori etxean gaur egun, eotzaia. Kafea eotzekoa? Nik uste bai, jendeak. Egia esaten dute, kafea, oso kafezaleak baldin mazadete, kafea hoberena da norberak egunero egin behar duenean eotzean norberak. Baina hori lehen, nik etxean hori ezagutu nuen, beti eotu egiten zala, baina gaur egun ez da norbaitek eotzen duen. Nik etxean badukat, gaina nire aman etxean egon zana, eta, erabili dut, kafea eotzeko barik, ia denetik eotu dut horrekin. Hori esamen notzen zigor, nik baukatela etxean, baina kafea eotzeko ez dut erabiltzen dut gehiago, bakurria, espeziak eta hola hau txestatzeko, beraz. Bueno, hementxe, sartu dut irina. Hementxe hartuko ditugu bai, azukria daukat, 3 datan, hau panela da, hau betegarria itxeko da, hau 20 gramo azukre, gero gainetik kurruskari botateko, eta, kendu ingo, eta hementxe dauzkat 40 gramo azukre. Beraz, irina, 200 gramo azukre. Eta kardamoa bai, 2 alditan daukat, beraz, hementxe dauz 2 gramo. Horreak izango eta gero betegarriak ere kardamoa daukat. Gatzera, purtxo bat, eta gero izango da, gurina, esniakin nahaztia, hementxe disolbatzea gure legamia, eta, orea lantzea.
Oso, ondo. Bueno, hemen gaude Suediako bolako pil ezagunenaren aurrean, ero? Zuk egiten dituen hone cinnamon rolls, esaten hemen gure betiko karrakelak ero horrek, baina arezian kanelazkoak, eta hau izango zen, bueno, antzeko berzioa, baina kasu hontan, honekin, kardamomoarekin. Eta oso ohikoa da, bueno, gainera, hango eguraldiak eta deitzen du, kafetxo batekin, txokolate bero batekin, te batekin, infusio batekin, hartzeko zerbait, ero gozaltzeko, ero merindatzeko lagunekin eta, baina, energia ematen duen zerbait, azkenean hotzakin hori behar du, kaloria behar ditu, eta hemen ematen ditu kaloriak, badauzkagu. Negu azten danean egisa da, honeko pintxuak, gustatzen diela, gainera Eskandineviako tipikoa die, eta Kopenhagen, badau hitz bat, euren hizkuntzan, hiuga deitzen dana. Da, holan, Y-koa, G-G-E. H batekin hasieran. Eta horrek nahi dago esan goxotasuna. Eta eurak esaten dabe, udazkeni azten danean, hau hiuga sentsazio hori da, zutondo bat, horako kanela edo kardamo piltxo bat, liburu bat, katu bat aukitzen bozuelan... Einan da katu gabe hori? Baina, die horrek gauzak gogoratzen datzunak, goxotasunera da kanpuan hotza itxen dagoen egun horretarako, aproposena. Eta gainera, hortaz gain, osasuntxo da, olio esentziala ditu kardamomoak, propietate diuretikoak ere baditu, digestibo atzako ona da, presio arteriala jaisten laguntzen du, orduan, zaporea emateaz gain, gehien bakuk horregatik bihatzen du, ez du hemen eskari kardamomo hartzen, ez da ikure onurak emateko bakari batean, horregatik izango ziren espezie asko, baina gaur egun diana guk bihatzen duguna ea, zapore hori nahi dugu, eta zapore hori bihatzen dugu, horrelako opiletan eta ez, eta benetan, goxua, nik kardamomoa enuen ezagutzen, duela urte batzu ia ezagutu nuen, eta ordutik etxean izaten dut, gaur ekarrituan hori poltsatxotan ez baduz aurkitzen hemen dentetan, internetetik ero ekartzen dizute aukera daukazue, horako poltsatxo batek eta irauten du desente honek, azkenian, eta aukera daukazue. Behinik, nire dut eukitea hasian, eta gero eotzaia izan da etxian, hartutan norberak eotu, ero bestela ja nahi bozu era tradizionalean, negua hotza dago eta kalefazio gutxio erabili, hartutan motrailuan, eta norberakan, ra motrailuan, apurtu, eotu zuek, eta orduan berotu ingo zaete eta gainera hotza lortuko duzue. Bi, batian ningo dituzu, orduan, Eta, nik hemen aipatu dut, hau, kafearekin ero. Zuk, jakingo zenuk ezaten zer da nosantzuntzoa? Kafea, ero, tea. Holan jartzen bazazu, nire lehengo ideia izango zen, tea esatea, bai holan galtzen bazazu da, galdera trampa dalako. Ez, peitu. Nik infusioa esango nagoen, tea. 18. mendera goaz. Horre hon zen, Gustaf Hirugarrena erregabea, Eskandinevian, eta orduan modan zegoen, jauntxoek eta kafea hartzean. Eta Gustafek esaten zuen, kafea esala osasuntxu. Eta, klaro, bere mediku pila batekin hitz egin zuen, eta bera nahi zuen, baiestatu hori ez zala, kafea txarra zala. Medikuek ez zioten arazoirik ematen, eta hartu eta esperimentu bat otu zitzaion berari egitea. Neko esperimentu, bostak iparregarria esan, baina xelebrea bada. Hartu zituen eta eriotzera zigortua zeuden 2 preso hartu zituen. Koitxabak, eurekin probak itxeko? Bai, etxoin, baina eriotzera zigortua zeuden, hau da, hilin behar zituzten, eta parkatu izien, ez zituzten hilko. Baina, zien bian nahi, bizkiak zirela, holan esperimentua realagoa zan, eta egon behar ziren preso zeuden bizi guztian erateko batek bakarrik tea eta besteak kafea. Jan berdina jan behar zuten, bia beti berdin jan behar zuten, baina batek eran beti tea eta besteak kafea. Eta zeinek bizi izan gehiago? Etxon, medikuak izan zituzten frogak egon ziren egin jarraitu eta jarraitu. Zer gertatu zen? Hauek bizi eta bizi, eta medikoa pixkanak hiltzen juzien. Kontrola hau eramaten zuten medikoak hiltzen juzien. Eta zer gehiago, Gustaf bere hilin zitzaigula, hartu eta antzerki batean zegoela, tiro batez hilin zuten. Eta esotzan nolan semeren batei ikerketa pasa edo? Ez, baina medikoak jarraitu zuten ikerketarekin. Bueno, urte piloa geroago, tea hartzen zuenak hiltzan lehenago, arrazoi naturalegatik, eta gero hiltzan kafea hartzen zuena. Baina lehenago lurperatu zituzten
Pila bat, esperimentu horren bitartian. Eta esperimentuanik ez da. Kontua da, handa dela, eta hola, esaera azar bat. Txinez, igor, behitxu. Hemen bildu dugu. Orea txikisa geratzen da, eskenean bakarrik 200 gramo irin eta 100 gramo esnekin eitxe ditugu. Orduan, hau, utziko ontxe bere legamiak bere efektua eitzen. Oso, no? Hortarako trapotxo batekin, hau ontxe negua izan da, giro temperaturan, baina giro temperatura hotza danean, kalefazio onduan edo labia holan piztu gainean utziko, bale? Bai, bestela hor, estufak izaten dituzte holan okindegietan da, 200 gradutara egoten da estufa, eta gaur egungo labeak ere, airfryerrek ez, baina labea badaukate estufa funtzioa iteko, eta aukera egoten da, lehenago altzatzen da, segura. Eta bestela artisa okindegiak egun batetik bestera egiten du hotzean. Hor esaten dute, holan, hartzidura motelak. Baina, bueno, hemen, sukaldeko temperatura etxean izaten duena normalean 20 gradu inguru, ordu pare bat, ordu batean egin da izaten. Eta hemen betegarrixa ingo bitartean. Betegarrixa ingo koiariakin da gero eskuekin bildu, ze nahi dugu olako ore bat, pate bat izango bazan bezala. Beraz, textura izango da oso biguna. Horretarako gurina pomada eran, panela eta kardamomoa. Kardamomoa aukiko dugu bai betegarrixan, bai orean, azkenean, kardamomo pilak izan da, kardamomo zaporea aukiko da. Beraz, konklusioa izan zen, kafia Zueriako lehen entzio kliniko egin ondoren, esan ezeratara, baina han esaera sarba dago. Oin esaten dana, asko esaten dana. Tea edo kafea edatea ez da txarra. Ez edatea, okerrena ez edatea da. Bai, Era nin behar da, berdin da bat ero beste, gaur egun ez da, jagongo dira ikerketa zatzabak batzuk, seguru batzuk esango dute tea, beste batzuk esango dute kafea. Baina bitxerako bat, bai ala bai? Bueno, nahi dut ez eratea da txarra, ez eratea orokorrian. Ez tea, ez kafea, baina, bueno, kontua da, Gustafek egin zuela, bere ideia bere buruan ona zan, baina, hor faktore pila badaude, eta justo, kasualitatez, tea hartzen zuena hiltzan lehenago, baina, bizkiak hartzea ez du esan nahi bia berdina direla, orduan, gaur egun, ez dakit gaur egun balioko luke horrek. Eta gaur egun olako ikerketak eta itxe dituztenean, aukitzen dago kontuan, 10.000 pertsonatik gora, estadistikak beste modu baten hartzen dira. Hor, argi dagoena da, kafia erotea beharrezkoa dana da bizibedi biziposa. Hori behar duguna. Biziposa, bizitzeko gogotzu energiarekin urteak eta urteak aurre egiteko, eta aurten horti doa egite maratoia, bakizue, horre urtero egiten dugula, eta hainbat urte da maski ETBek egiten maratoia antolatzen, minbizian kontra, Alzheimerren kontra, eta aurten nahi duguna, osasun fisiko eta mentala zaintzeko eta hobetzeko ikerketarako dirua bideratzea nahi dugu, ez? Baina, jendean, nagusi izatea ondo dagoela, baina nagusi kalidadez heldu behar gara, nagusitara, ero gure bizitzako azken urtetara ondo bizi, ez? Iraun bizitzearen ez. Kalidadez, eta hortik jungo da urten egite maratoia, dirua biltzen ari gara, ja dagoeneko, aukera dago, nahi izan ezkero zuen doa hitz egiteko, eta, ja abenduan sartu garen hontan, hortara gatoz gu beti eskian, baina, denentzako hobe beharrez egiten duen zerbait da, eta zuen ekarpenen zai geratzen gara hemen, Agizue, hor, azpian daukazue, moduak eta, guk erraztasuna dana ematen ditu, gero telefonoa jarriko ditu, gero bizumak eta dana modernoa gara ben, eta hori ere aukera badaukazu, eta zuek ere bakigu moderno bazatela, ordan, txak. Betxulengo guni ezigor, ikusi nauen bidixo bat oso interesgarri xa, sare sozialetan, eta zan pertsona helduen egoitza batek argitaratu zaben bidixo bat. Eta beti, lotzen da, bakartasuna zahartzaroarekin, ez? Eta ikuste duzu igual, andra heldu bat edo gizon xar bat, baku baten jarritxan, eta zatazu koitxau, bakarri dau, ez? Eta bakardadiak, ez dutzela bakarrik pertsona helduei eragiten, baizik eta jende gaztiai, bakarrik bizidan eta lagun artean dauen jende gazte askori, eta orduan, hau zan, broma moduan da joaten ziren holan 3 amama xar, holan katelejo batzukin da, parkian, bat, lokalizauta, da zauen, igual, ez dakit, emakume gazte bat, lagunekin berbaitxe, baina, burua... Baina bakarrik. Baina bakarrik, orduan, bakarra diabe bai, sartzaroa heldu, bai, bizitza kalidade ona auki, bai, baina, ez dakit nik, jende gazte askotan be ikusten dut, bakarra asko dauela, naiz eta inguratuta egon, ez da hori be bai?
Bueno, arreta emon bijako. Hemen txe, behitxu daukau, gure betegarrixa, eskuak zikindu ditugu, baina hau da ideia, Olako guri... Olako krema bat igurtziko diozu danean, ez? Hori da. Hau bai, olako tostada baten dako goixien goiz. Ez? Tostada holan txigordu eta gurinakin egin biharrian bakarrik, gurina azukria eta kardamoakin. Garbi, junbar ginen gaur. Garbi? Harinari junbar ginen. Nik garbi ez totesan, Azukre gutxi bota diote, gutxi. Bueno, opila bai, geroko betegarria zeuken gehiago. Hau, altxatzen utzi bigauen orea ordu batez, labe onduan daukau, eta ikusi dozue, tamainan zelan, bikoizten dan. Bai. Beraz, hau ingo duguna da, arrabola batekin zabaldu, landu, hau gainetik jarri, da gero, berriz, deitxuko zuetolan arreta prestatzeko, hemen garrantzitsuena da, zelan... Trentzartzeko, kiribildu imar dituz, zelan tolesten dan. Ze hori da, benetan, bitxia dana. Oso ondo. Gaur, Patri, abenduaren bata da, eta duela 17 urte juntzan, niretzako Euskal Herriko artista handienetako bat izan dara, ez? Niretzako gazte juntzan, ez? 34 urtekin, Mikel Laboak utzi gintuen, eta niko inesango ganatzen zein dan zuretzat Mikel Laboaren abesti famatuena? Txori. Oso. Bai, txori, eta zu badakizu gastronomiarekin zer ikusi dauka? Txori? Abestiak? Osea, galeperren bat... Txori. Txori dator dana, aurrera tabernatik, Donostiako aurrera tabernatik dator. Han zeuden Juani Mendiolaren eta senarraren jatetxea, eta horra juten zen Josean Artze. Eta Josean Artze, beraiek emateko, gustoko zuten, laguna zen, eta diruz lagundu zuten, bere lehen obra ateratzeko, ez? Eta, hori bai, eskatu zioten eskari bat. Ea, beraien honek zerbilletetan, papeletan, bere poematxoren batero jarri altzuen, ez? Eta, han jarri zuen, txoriren holako zapi batean, idatzita, bai, han zegoen, egoak ebaki banizkion, neria idatzita zegoen, neria izango zen, eta taberna hortara, Mikel Laboa, Marisol Bastidarekin, bere emaztearekin juten zan, eta Marisoleri gustatu izitzaion pila bat poema hori, eta etxera eman zuen, trapua. Eta hortik, eta Mikel Laboak hortik atara zuen abestia. Ze politxa. Orduan hor, aizpeagoenaga, aktorea, berak esaten du, pixkat, iruren arteko izan zala, ez, abestia, ez? Artze, Mikel Laboa eta bere ama, ez? Orduan, Eta gaur egun, eskerrik asko zure bisitagatik. Ia norek asmatu aldauen abesti bat horrekin. Esaten baizu jenteak eskerrik asko ez da gaitzerdi, ze hori, hemen aipatu izan dugu, taberna batean bat zegoen, presioa zeuzkaten, eta jartzen zuen. Kafesne bat, 5 euro. Kaixo egunon, kafesne bat, mesedez, €50, euro terdi. Kaixo egunon zen modu zaude, egura ondo lo induzu, egure, euro bat. Eta egia da ni askotan tabernetan egoten naizenean norbait ertzen da, eta batez ere, saltzeko orduanan, esnatu abesnea. Ze gutxiago, edukazio pixat, egunon, kafesne bat mesedez, Atsegina izatea ez da bape kostatzen? Batere. Eta dano itxe dozku ondo. Horea zabaldu dugu, beraz, joan txasbinaz, margolanak itxen. Hemen txe. Listo. Hola, nau zabaltzen. Danian zabaldu hartu zu, eta gero bildu iten da. Bai, hori da, gero ertzak eta, moztuko ditut, azkenean, lauki bat itxeko, gero kiribiltzeko eta errexaba izateko. Oso ondo. Betxo, aurrera taberna ipatu honetan, aurrera taberna Donostian izan da erreferente bat kulturalki, ez? Horre, frankismo garaian da, aizpagoenan amona izan zen nahi, lehen iten zieten holan emakumeak eta etzienak beraien aldekoak hartu, eta ia lotzarazteko eta ia labur mozten zieten, da bere amona egin zioten, gero izen aldatu zioten, ze aurrera taberna zer da hori, izen euskaldumak, Urbieta taberna jarri zioten, kalearen
omenez, eta han baltzen, bueno, han batu ziren, estok amairukoak, lehengo enseguak, edo, bueno, lehengo horri forman eman zioten, errealeko jokalariak eta estropadak eta gero horiokoak eta jendean biltzen zen, euskal kulturaren, esan dugu, olako presio eltze bat izan zen, eta han batzen ziren, eta zerikusi handia izan zuen, naiz eta garai oso txarretan, eta Guardia Zibilak eta askotan juten ziren, manifa bat eta gero inorran oskailuan gorde izan dutela entzunda daukat. Orduan, porrazo batzuk jasoatzetik libratu zen, baina, katarro bat harrapatu zuen, gaitze erdi, ez? Eta, referente bat izan zela, baina historia bat dauka, espioitzarekin, eta ze horregon zen, hotel balden. Eta esaten dute, Matajari entzun da espioia, hotel horretan atxilotu omen zuten, eta atxiloketa ez da legezkoa izan da, hortik iparraldera eraman zuten, da, Parisen epaiketa izan zuen, eta han izan zuten, agur Matajari. Eta, Matajari gatzen zegu hori, pelikuletatik eta historiak eta entzun da, oso ederra zela, eta... Euskal Herriarekin ere Matajarik badauka zer ikusia. Euskal Herrian danetatik daukau? Danetatik. Napoleon! Eixa da? Napoleon, Matajari, danak. Danak. Hemingway be Euskal Herritas maite mindu zan. Tipiko, betxo, eta ez dakit bere kulpa zero, baina mundu mailara esaten danez berak ireki zituen... San Ferminak, ez? Fermin deunak. Euskaldun dugu. Hau, zigor, kontaurik... Kanela opiltxo bezala? Mercedes. Botaztu, botako. Botako, gero zeo egin gau... formaren bat emongotzau. Vale. Txorineko txorian forma edo. Eta guk nahi duguna da, holan karratu bat. Orduan, hau, triptiko eran moztuko, hau da, tolestuko triptikoa. Triptiko. Hakizu, museo bat eraso izenean, txosten bat emototuenean, zure seme vale, informazioarekin, vale. Ba, Eta hau da triptiko, museoko... Bai, ez da ezagutzen El Boskoren triptikoa. Hori, azkenean, ez? Bi tolestuta da, labur bilduta pixkat zer egoten da, ez? Hori da. Orduan, kanela, badabil gurin eta ataraten. Bai, betegarria sartu diogu. Hau, ontxe, betxo, moztu bida. Olako tira batzutan, holan tiratan, gero tira bakoitza, egingo duguna da, betxu, hartu, eta kiribiltzen hasi. Holaxe. Eta behin, kiribilduta dagoenean, osatuko, kiribildu egingo berriz, baina bere hortan. Hau iten ikasteko ia painabe batera joan barko dut. Tirabuzoiak da rizua egiteko. Eta gero entxe tolestuta dagoela. Karrakela itxura, ez? Dauka honek azkenean, ez? Ingo itxugolako, karrakela karakola batzuk. Vale. Eta hau izango da. Biatzen duguna. Beraz? Eta honek oin bigarren hartzidura bat dara, ez? Bueno, baina hartzidura bari be. Hore. Bakizu, askotan olako opilak eta jendea pixkat atzera egiten dira, baina bi hartzidura dauzka, hiru hartzidura dauzka, briotxa egitea moduan, ez? Briotxa berez, komplikazio gehiagi ez dauka, hor, dara mana da, biru hartzidura, eta, pazientzia, baina gu beti esaten duguna, zugaldean zerbait jartzen duzu, ez duzu lan geratu behar. Itxo egitein, lapiko askarrean, berrota, ordu bi bertan ez zara, behar, utzi erlojua jarri, alarma bat. Hori da, erlojua jartzen duzu, eta 3 ordu goten dela, 3 ordu, 5 ordu goten dela, 5 ordu, ez da, kalterik ez dingo, utzi behar danen hori, eta hori bertatzen da, badainekin, opil gintzako gauzekin, ogiarekin eta bestela, hartzidurak azkenean ematen diona, aizetzua guztia, emaitza zaporean da ez da nabarituko, normalean zapore berdina izango du, baina, altzatzen usten badugu, egingo dira, esan dugu zegoen, bolatxoak aizetxoa tartean, eta, izango du, volumen gehiago, eta jateko xamurragoa da, baina bestea trinkoa geratuko zaigu, baina zapore aldetik, berdina, eta hemen, zeinek irabaziko duen, badakiko. Kardamo bat. Eta hau politxa da, umiekin eta itxeko, azkenean, hau eskulan abezala da, azkenean da, gauza bat, holan moztu, da ontxe zati luzetan, da ontxe kiribildu, da ontxe karrakelak egin, da ontxe forma emon, eta nik uste hori baina, ez dakit, politxa eta entretenagarria dela, umientzako.
gero, aurrera, gaina esan diete, esan berda, ez ala aurrera, aurrera esan dugu, baina aurrera taberna, gero self-service bilakatu zela, eta, nola lotu dugu momentu batean, txori abestia, naiz eta niretzako Mikel Lauak badauzkan, beste 3-4 abesti, ero 5, gehiago gustatzen zaizkiala, ez da zu ezagunena, ez gehien gustatzen gaten. Nik ezagunena gaur egun, noiz izan zandula gutxi ere, irratian, ez da ize talde, ustot, Baiona, bihartzeko rugby taldeak partidua, ez da izan zuten, da, irabazita txoria bestu zuen, hainbat taldek, kirol taldek, erabiltzen da txoria. Nik uste dut gehien bat zegatik, letra erresa dalako, zehor, karo, eukingo dituzte jendea kanpokoa zuk imaginatu, Baskoniako taldekoak. Egoak ebaki banizkio, esaten botzazu, kanpoko norbaitxei, ez dakit erresa da, Ez duzut ezetarik sartu, ez ezer olako, ja sartzen badituzu olakoak, nire alabari batek araiz deitzen dio. Ingo inkesta bat, eta joten garenean olan asteburu pasa herri hoxara edo, batei esan, egoak ebaki banizkio esateko, eta igual, ez da hitnik, Patri, kiroleko profesionala dira, denbora da. Horregatik. Entrenatu, eta hori besterik ez dute ikasi behar. Orduan, gaur gaztetxo hauek, beti kaskoekin toki guztietara doazela. Nik ez da izar jongo dien entzute, baina kaskoekin doaz toki guztietara, hor jarriko dute holan buklean. Egoak ebaki banizkio, eta nahi eta nahi ez, nik be, labia zenbatietako biteli. Labia daukau 250 graduan, berez, labia nahiko potente dau. Golpe potente bat, motza, ez? Hori da. Taintxe, ezke nabeni oso entreteniduta nire eskuranekin. Nire kontu kontari bitxartean, aspertzen bazaitu uste esan, bestela, usten dizuego inda momentuan, nahi baduzu beste kate batera aldatu. ETB3, ETB2 o ETB4. Hemen etorri gurekin, mantendu gurekin, mesedez. Ez. Patri, goazen iten dana, gero jarriko ditu eta arrautzat eman behar dizu, ez? Bai. Venga, zero txurroa jatia nahi ditu. Vale. Poli, hemen gure lorak ematen dago, Bai. Arrautzakin margotuko dituko. Hauek, badaki zuri zitzaizula gustatuko. Baina ni oso salien ez. Maspasanak. Bai. Zigor, Karakelak, ni oso salea naiz. Oinarte ondo eraman gara, baina maspasak sartzen baditugu eztabaidan. Baina maspasa batzuk oso gile krema hortartean datak. Baina maspasak gaina ikusiten die. Bitu. Nahi esan zaio nahi gustatzen, hartuta, pik, kenditen dozu. Bateo maz hartu aldozu, baina, Aresek esango bazaen bezala. Eta maspasak espaitxuz botatzen da, txokolatia botatzen botzazu ordez? Baita, noski. Prob dozu txokolatia? Ni, baina, enaiz bitu, txokolate duguna janditut, eta aukera maspasa dunan salean. Bueno, mesedez. Bai. Ni ikusten nien galleta bat. Eta esatuzu, txokolatezko galleta. Eta bat batean, txokolate chipsak ordez. Die, maspasak, pertsona horrek bidaliko nitxun benetan, espetxera. Bai. Holan, Bai. Eta esperimentatu ingo zenuke, eta zer egongo zien. Eta kafea jotea. Kafea jotea, maspasak jaten bat, eta bestea txokolatea. A ber, zeinek irauten duen gehiago. Orduan horren frogaren arabera. Txokolatianak, ziur, posibizitara. Ero ez, auskalo, baina, gusta honek, errege honek erakutsi zigun, Gustaf, ez? Izena, Gustaf. Ez zuela froga horrek esertako bali. Orduan, txokolateanak ere, naiz eta gehiago biziero, ez du esertako bali, ez du. Bueno, labera, bai? 10 minutu, 250. 10, hor joango gara ikusten. Vale. Beraz, hau labera eta nik, zigor, imaginatzen zuen moruan, hombre, ekarri juten ja. Zuk ekarri zuen da, eta nik kafia behin da. Espada, kafia. Ze kafia nanaia gehiago bizi izan zen. Kafia, nik ez kafea estea, nik esnia, esne berua. Zuk ez dazu zehose edan bizala. Bai. Hau, ez, ze hau badira lan pixka guztitzekoak, ez? Eta, hola geratzen die, nik honek justo 15 minutu sartu ditut, beraz, igual, apurtxo bat holan marroixoak dauz, baina, gutxi hau egin nahi badituzue, hori, 12, 10 da hor, denborakin jolastu. Beraz, gure, kanela ez, kardamomo, opiltxoak prest. Eta asmoa da, bat banatuko? Venga, moztu bat, erditik. Maspasarik izan atatzen erdia. Ez, tatara. Eta holan gainera, barrutik bebai, holan, kiribildu ingitigunez, holan geratzen dira. Eta, bitxu hau, esnetan, holan. Ostras, saku zapuria dukan. Kardamomoa. Kardamomoa, esatzen.
Baina, kafea zetako ekarri duzu, busti kafean baina. Padre, kafeak nortasun gehiegi dauka. Horren nahi nuen, ez kafean nire dutzen dut, kafearekin. Ni zapore hartu nahi nion, eta kafetan bustiko banuen, zaporetzan berdina izako. Da, zuria esnian edo kafean alda busti? Txokolatean. Txurroak! Txurroak, txokolatearekin orain. Txurroa txokolatearekin edo txokolatea txurroekin. Hombre, ia da... Hor ni duda txiki bat sortzen zait, Ze kantidadian txokolate geixa begoten da, ez? Ja, segun zama txurro sartzen dituzun. Egia da. Bai, batzui, nik uste lehortengo dutela da dana. Bueno, guk gaur ingo dituna da, txurroak ingo ditu, txokolate bero bat, gainera oin sasoian eskatzen duen zerbait, eta, bueno, lau osaekin, bikin ero, irukin ere inalko zan, baina, bueno, gu hemen pixkat komplikatzea gustatzen zaigunez, batzuk gehiago jarri ditu. Nola egingo dugun? Modu errezontan. Olibaren erdiarekin ura berotzen jarri, eta bitartean, robotean, irina eta olio pixkat jarriko du gatz punta batekin. Martxan jarri eta ura irakiten hasten denean, golpean irinari bota. Ondo nahazten utzi, epeltzen utzi eta mauka batean sartuko dugu. Jarraian, papel gainean irekiko dugu eta ferra itxura emango diogu, hau pixka bat kanpan utzi eta txokolate egingo dugu. Horretarako, azukrea, esnea eta esneaina berotzen jarriko ditugu eta beste lapiko batean txokolatea jarriko dugu. Esneaina eta esneak irakiten duenean, txokolateari gehitu eta daskarekin nahasi, krematxu utzi arte. Txurroak oliotan frijitu, azukrea bota gainetik eta gero biak jan eta gozatu. Orduan, nik egia da, ikusitut errezeta batzuk txurroak, ze daude txurroak. Sartzen bazarete, daude, interneten sartzen bazarete, daude txurroak. Espainiako erara, espainolak, eta daude, Ego Ameriketan, Argentinan ezberdin dituzte, orea ere ezberdina dela, ez da batzuk zerekin zerbitzatzen dituzten. Han egiten dute gehiago, horrelako profiterolan nasketa, hau da, pasta txuz. Izango zala, hemen ura eta esnea batzuk, baina gurin pila batekin, gurina, eta gero egiteko modua bestea da berdina. Hartu ura irekiten, bota irinari, ez? Horti dator, zigor. Horti dator. Txurro, txuz. Ostra. Txarra izan. Bai, aur da, sartu aldugu. Aurdun aldien, bigarren sintomen arte. Ez da torrotik, ez? Ez, aurdun egon baino lehen. Txurroa zertik, izena... Izena jatorrixa egisa da, ez dakit nundi datorren, baina jatorrixa berez, naiz eta Espainiakin asko lotzen dienez, txurruak, berez Txinatik datozela. Eta antza, Portugaldarrek ekarri zabien Txinatik, bertan zeuzen jouti hau, izeneko tira frijitu batzuk, eta bertatik txurruak. Denborakin Latinoamerikara joan ziren, eta bertan, Argentinan zerbitzatzen dituzte esne gozo gixakin, Uruguayen olako beteak gaztaz, eta, Kuban guiabarekin. Bere segisa da, txurruak edonon aurki ditzazkegula, baina Espainian diela, gozari eta merixen daolan tipiko bat. Egia da, etxean nik ez da norbait ditu. Badakit saltzen dituztela, izostuak eta horrela, etxean egiteko gero norberak frigitzeko, baina, gaur ikusiko zuen moduan, misterio handirik ez daukate, hemen da, azkenean, irina, gatz pixka bota diot, hau, naziko dugulan, eta gero, txuz pasta egiten danean moduan, hartu ura irakiten hasten danean, golpean sartu, eta hemen ondo nazten utziko du. Utziko nazten eta epeltzen. Gero, mauka batean sartu, eta esan dako, ferra itxura, hemen egia da, ferra itxura bakarrik saltzen dituzten abizostua dira, bestela, juten bagara honan barraketara da olako txurreritan dagoten dina, luzea dira denak, handoaz, honak eta gure izekin moztenak, krak, horrela ere egin aldira, baina politia dira, holan ferra itxura dukatenak, ez? Eta egia da, geroz eta txurreixa gutxi hau ikusten diela, ez? Lehen, jaixetan eta holan, baina denda bezala, adibidez, algortan ere hausuan, hor bidezabaleko aldapan basauen txurreixa bat. Ontxe kebab bat da. Aukena nahi hau txurreria. Nibe bai, baina olako leku asko pasadie, jubilatzen diela, ez da hola erreleborik, ez? Belaunaldiko beste norbaitxek nahi dagoela eramatia, eta hori bat, txurrerixa eta hola.
Baina egisa da txurreriak zuk ez duzu zolan identifikatzen, izan beharko zen txurreria eta izoskiak ere saldu beharko ziren. Saltzei just eta kafia eta beste motorako lan pastentxo batzuk eta bai, danetatik. Ze hau da, neguarekin lotzen du, zerbait lehen esan duzuna, esne beroa, liburu bat, katu bat aldamenean, miau, eta... Miau. Bueno, baina egisa da, ointxe, badabila jende gaztia da holan txurrerixak montaten edo ez da, Katalunian badauz bi anai uste diera, edo bintzat badie bi gazte, nun zabaldu da bien, txurrerixa tipiko bat, eta udan, etxen da biena, guk neguak inerasko erlazio bat zaitxigu, baina udan etxen da biena da, batzuk bereziak eta txokolate beruakin baino, olako txokolate irabiak batzukin eta esne gainakin zerbitzatu, eta badabiz holan gauza berritzaileak eta politxak itxen. Baina nik uste dut, holan, txurro den da, famatuena, behintzat estatu mailan, dara Madrideko San Ginés txurrerixa. Ja, nik enuken entzun da. Benetan? Madrilen bat ondan hau, bi hiru aldiz naiz eta beti lanera. Ez dut izan denboraik, asko jota, lanen izan dugun inguruan, taskan baten erolan, zerbait hartu, baina badakit famatu dela, baina ez da. Ordutegia, zigor, ez da hitzakia, 24 ordu zabaltza ditu. Asteko 7 egunetan, zazu, 3etan joan, edo joan, nahi dozunean. Eta irekita da beti, eta txurroak. Eta txurroak dira, bertan. Berez bai. Kontutan izango dut. Bueno, hemen, orea pixka dolan, hau, ez badaukazuelako gaiurik da, berdina, gopor batean jarriko genuke, eta egurrezko goiarekin hartu, gehitu, eta ondo muitu, egin alduzu baita alderantziz, bota txuso orea egiten duzuen moduan. Bota ona irina, lapikora, eta gero ikusten duzuenean paretetatik eta askatzen hasten dela, listo egongo zen. Nik hemen martxan dauka gehien bat, gero lan egin alizateko, hau maukan sartuko dut, eta hemen 100 gradutara sartu diot. Ura, oso beroa dago. Orduan, pixkat epeltzeko, sartzen dugu, ematen dio egurra, eta hemen esnea eta esneaina, orain irekiten hasi behar zaigunean, azukrea botako dugu, disolbatuko dugu, eta hau alde batetik. Oso ondo. Kanbora. Hau, geldi. Behin goz. Pake pixka. Txokolatea gehituko dut hemen. Oso ondo. Eta gero esne bero hona botako dut, eta hemen txokolate bero bat ingo dut. Ikusi gozu, nada esne gaina, azukre pixka bat, 20 gramo besterik ez, eta txokolatea. Eta jungo nahi zen lehenko, honi, ferra itxura ero ematen gure txurro hauek. Bueno, eta txurruan tenplua bai, Euskal Herrixan badaukagu. Mañueta. Hori Iruñan da, bez? Gainera, 12 edo 12 uste dute egun zabaltza itxula urtean, da San Ferminetan, ohikoa da, ilarak ikustia, txurruak saltzen. Beraz, nik beste tenplu bat ez da txurruekin ez dauka zer ikusirik. Baina txokolatiakin bai, eta da Laga Hondartzako taberna. Eta hor, ogi txigortuak. Hori oso negukoa da, oso tipikoa. Hori neguko planik onena. Eta txurruak ez, baina, etxeko txurruak, hau da, ogi txigortua. Ogia, luzengako lan busketa saltzen dituzte, edo bestelako ogia. Eta horrekin bitzegor, zelako biziposa. Bai. Bizibedi, biziposa, hau da aurtengo 2025ko EITB maratiko leloa, edo kanpainako leloa, eta azkenean hori nahi dugu, zahartzaro on bat, biziposa, bizitzea, eta osasun mentala eta fisikoan ikerkuntzarako dirua biltzea. Orduan, zuen ekarpenak, ze garrantzitsua da, ez bakarrik bizitza luzia izatea, baizik eta kalitate honekua. Beraz, hori nahi dugu lantzea, aurtengo kanpainian, eta zuei esker, lortuko dugu. Beraz, hemen txeusten dutzuegu informazioa pantailan, eta hori, laizter izango gara bixok, ez? Gu eta beste... Bueno, beste hainbat celebrity. Ez dien famatu gu bezala, hori gongo dira, ez dakit, Clemente eta lako jende inok ez duen esaltzen, gut tartean egongo. Hemen, batzuk esatu, ikusiko zuen nola hartu eta oliotara bertara botatzen dute. Uste mauzu segundu batzuk, ez da izaten duenak osogile kremarekin nola egiten zaion oskola eta uste mauzu segundu batzuk hemen, txokolate egin bitartean, honi gero, frigitzeko garaian, kurruskaria, kanpoko oskola kurruskaria egiten da. Hori teoria da. Hau gendu ikatzu, Bai, hau itzaldu indut nahi, gero ona botako dut hau beroa, lasai. Baina, asmoa da hori, hauek ingo ditu bolan,
Eta dia, formakoak. Bai, ferra, zaldian, bai, ferran itxura... Pentsatzen hauen olan puntak batera soizela. Ez. Holan, eta gero izostu inaldu itxo. Era inalduzu, nahi duzu moduen, inalduzu, hartu eta F bat inalduzu, nahi duzu. Baina izostu nahi baituzue, horrela, honena izango zen bandeja batean holan sartu izozgailuan, eta ero poltzetan. Izostu holan, baina baitu, honek utziko ditu, eta ingo izuet txokolatia. Zer gero ingo du batzuk. Eta olioa jarriko du berotzen baita, gero ja eukiteko. Txokolatia berotzen jungo gara, hemen, mesedez, txorro batzuk egiteko olioa zera. Ekilore olio bat erabili, eta honi eman egorra beldurra. Olio desente jarriko dugu, eta ni jungo naiz. Hau berotzen dan bitartean txokolate egiten. Txokolate egiteko, hartu, botako diogu. Lehen, nahi izan ezkero vainilla pixkat hemen, kanela pixka bota aldiozue, kardamomoa, zeratik ez, kardamomo hasi batzuk hemen bota, eta hemen gehien batin duguna urtzeko azukrea, eta txokolate bero bat. Nien oso txokolate bero zalea, ni onartzen dut txikitan, egoten ziren jaietan da txokol, nintzen txurroa jaten zituna. Bueno, bizkotxoak, gainan txurroak, parranda eta ero bizkotxoak ematen dituzte, ero beraka sopa. Bueno, bixak. Benik bai txokolatia, bai txurruak. Eta txurruak aipatu ditugu, ez? Txinan daukela jatorrixa, eta txokolatia aztekena da. Holan esaten dau bere hitzak, kakao hitzak datorrela kakaut hitz aztekatik. Eta Espainiara heltzen die 1500 eta 20an, Amerikan kolonizazio garaian. Eta gero Euskal Herrira noiz heltzen dien? Oñazitik, ez? Hor Gipuzkoatik ez dira sortzen? Baionatik. Baionatik, juduak botatzea itxustenean Espainiatik, honek azten die gora igoten, eta Baiona finkatzen die. Orduan, eurek basakixien txokolatia nola txigortu, gero nola eotu, espeziekin zela nahasi, eta hemen txedau jatorrixa txokolate edarixana. Euskal Herrixan izan ziren, erenak Baionan. Beraz, entzuten da ez, Pariseko txokolatia eta Bruselako txokolatia, lehengo Baionako oso famatu, eta Baionak gaur egun txokolate oso ona dago. Eta gaur bai badauz gozogintzako lan txokolate tenpluak, eta gaur egun jarraitzen da bienak txokolate bonboiak erosteko, txokolate edaria, eta txokolatean espezializatuak. Abizu dagoela programa bat, nire lagun bati asko gustatzen zegoela telebistan dela holan, nola jendeari granuak akeneanak eta holan kentzen bizkote eta handiak holan. Bitu. Ai, ama, holako gauzak ateatzen dio holakoan, han. Askoz belizun hauak esango zut. Bueno, egia da nik, behin ikusten, eta jendeak nola ikusten du hori. A ber, nik aitortu diot... Aia pisturi batek egin ikusi da. Nik aitortu diot bidixoren batelan sare sozialetan ikusi dutela. Ni prestatuta. Bai? Bai. Eta zu ere, zaldea... A ber, egia da nik lehen gaztetan, txoixua eta txokolatea jatetan, eta baneukan, nera benintzenean, granoan euskan. Izeban etxea juten nintzen, nire lehen guzinetan izea burrukan, ni ganatu, zauneria da! Pra! Eta nik, zer letxe? Gustora, eta nik ikusten ze satisfazio, eta euri posik eta nik esaten, bale, eman, dale. Ni desietan nau, ume hau nera bebi urtzeko, ia granorik ataratu. Boa, txau. Koitxaua. Atxu bierdienak. Bueno, txokolatia, ja, prest, hau, oin zuba motelian suabe, ez da inerre, eta hemen, hau ja, a ver. Bueno, horutziko lehengua proba bezala da. Bai, txurra badoaz. Txak, holan, eta hau da, bai, platatxo bat, eta gero papelakin jarriko dio. Eta hauek, horrela kanpoan, segundu batzu lehenago utzita, zeituan bota beharrean, oskola iten omen zaila. Holako, ez, kanpokaldean eta xamurragoak dira. Hori teoria da, eta nik egiten zu, baina etxian nekin izan ditudanean, hartu, gura izatzuk hartzen ditut, fra, bota, eta kas, eta artezak egiten ditut, Baina, bueno, hemen bitu, ipatu zulen zigor oinati, eta, bueno... Txokolate isa dagoan, ez? Txokolate isa dagoan, eta, bueno, txokolate elkartea, eta bertan dau txokolate isa, mendaron bebai, badau txokolate holan artisauan denda, eta Euskal Herrixan, bueno, Tolosa zela ez, gorrotxategikin, eta Euskal Herrixan, bueno, txokolate mundu bebai, maia haundiko tokisa da. Gastronomiak entzia ikusia dukan, edo zer, Euskal Herrian ona gara. Jo, baina txokolatiana...
Ba, kontu bat, gainera gaur egun txokolate ixe tradizionalak aipatu ditugu, ez? Bai, hori ez, Mendarokoa, Tolosa, Oñati, baina geroz eta, bueno, txokolate fabrika txikixa bai, sortzen dabiz. Ontxe, Balmaseda inguruan bada, hau zeda, katixo, edo kaitxo, edo... Kaitxo. Hori da, horrek kafia itxe da, eta txokolatia. Eta gainera, bai, txokolate originalak itxe itxuzte, ze ontxe horrek. Txokolate txuria pistatxoekin eta talo kurruskariakin, da holako txokolate originalak itxe itxuzte. Epailea da, bera. Txokolate txapelketetan, kaitxokoa da, epailea, nazioarteko txapelketetan, epaile moduan juten da. Ondo. Bueno, Vitali, guazen txurro batzuk geitxera, utziazu hemen batzuk geitxen, eta hauek kolore holango, urre kolore poli badokanean, ataren goitxu, eta txokolate bitu, ja. Gero, azukrati pasan, Eta gero, azukrati pasata. Ero, gainetik, gero. Gaina, gaur egun, lehen, ez dute galdetzen inoiz, azukrea bai, ero ez. Gaur egun, hartze oso txurrea, azukrari bai ez. Noski bai, eta gainera hor, konua, ataratzatzu konua, da hor barruan garatzen da nola azukra da nago. Txof, embustin behar da, gero. Bueno, ointxe. Zeona. Ja, forma guztietako egin ditugu. Egin ditugu lasoak, egin ditugu ferrak, egin ditugu luzengak ere, luzengak egiteko, hemen mosteko, gure izea oliotan bustitzea garrantzitsua da, Vale. Eta gaur alesek inspiratuta dago, eta esan du, katillu bi ekarri, eta kaiko ekarri izkit. Bueno, kaikoan bustiko dugu. Orduan, txokolate beroa. Zeona. Bai. Hau da. Zego xua. Guk gaur hemen egia esan, eguraldi hona daukagula, txorienen ez da izuenean zelako egiten duen, baina hau hotza eta egiten da, nien da, hola, neurisa eta, boa. Udan be ondo sartzen da, beti ondo sartzen da. Bai, hau beti. Azukria beldur gabe, eta, hala, txurrua. Hor esaten dut, dozena ezu, dozena bat, dozena erdi, bai, dana bai. Bai. Hone, txuritxo gatu dira, hone, kanbora. Ba, lagunok, platertxu bat Vale. Bueno, ez. Hola ningo. Holako bat. Horrela eta horrela. Vale. Hau, kristoren gorputz. Ez, hau, txurroak eta txokolatea dira. Gaurko, bigarren eta azken horrezat. Xorineko klasikoak. Vitali, zure... Ne txokolatia? Zure txokolatia. Ez dugu elkar banatuko, bakotzen dago. Ez, bakotzen dago, ez. Eta gero, busti ere ez busti, hori ja. Golatzen dut bat, ez da buena... Horre dauz, bero. Egin berri. Bai, lasua dira azkenak inditu dana. Vale. Hauek ferrak, hauek... Zuko lan bakarrik. Zuenako. Ez dizu ezer berri esaten. Zuekoin, zuen burua baki zer ari gaen dastatzen, eta zapore hau ezagutzen duzu denok. Oso goxo. Ontxe, ziber, eske, astia holan hasi dugu. Ontxe, ja, hemen dibera joan gara. Ez, bihar, ni bihar ingo dut, bueno, ez da itxasora jungo naiz, ero mendiagian, ez da, ero bihar naztuko ditu. Zerbait ingo dugu, baina lasai, bihar txorien hemen izango dela, beti bezala, bi errezetakin, kontu pila batekin, eta zuekor, besta. Aur. Gora txurroa.